Atletismo. Badminton. Pelota. Bala. Areto futbola. Txirrindularitza. Padela. Bihar. Herrikirola. Frontenisa. Saskibaloia. Eskubaloia. Tenis. Squash. Futbola. Parte hartu izana, niretzako txoio bat izan da. Txikitatik kirol guztiak praktikatzea gustatu izan jat, eta eskola kirolak guztietan edo askotan parte hartzeko aukera eman duz. Hala nola saskibaloia, pelota, eskubaloia, atletismoa besteak beste. Eta, gerora kirol baten espezializatu behar izan nintzen, eta nire kasuan atletismoa aukeratu nahuen zala gehixen gustatzen jatena. Topaketak egiten dituzte, ezagutzu etxen dabie kirol jarduera desberdinak eta aritzen dira modu seguru eta interesgarri baten, ezta? Oso ondo dago, bai euren etorkizunerako eta kirol elkarten etorkizunerako arrobi bezala erabiltzen da eta jente honetaz hornitzen dira gerora nagusitzen dienien taldeak osatzeko eta kirol kultura bat izateko herrian eta herrialdean, bai. Gure papelen artien importantia usteala neska mutikoen formazioan da hezkuntzan kirolaren garrantzia, eta kirola duken baloriek zeintzu dien erakustie, ezta? Euren onduen egotie, momentu guztietan ikustie badola konpromiso bat, eta konpromisoa bete behar dila, eta beste barik importantiena uste da disfrutetie, eta lagunekin egotie, eta kirola ezberdinek praktikatzea. Eskola kirolean garrantzia handi hartzen du eragile guztien inplikazioa, elkarlana eta denen parte hartzea. Hasi udaletatik, ikastetxeetatik, guraso elkartetatik, gurasoak eurak, baita koordinatzaileen figura, erreferente iruditzen zaigu, ikastetxeetan, familien arretarako, ikasleen arretarako, eta gero monitoreak beraiek egunerokotasunean ikasleekin lanean dihardutelako, eta noski ikasleak eurak gogotsu datozelako saioetara eta kirolarekin gozatzera. Elkarteekin ere harremana ezinbestekoa da, beraien ekintzak ere uztartzeko eskola kirolekoekin batera, eta guztienen lana ezinbestekoa da proiektu handi hau aurrera ateratzeko. 1000 haur inguru mugitzen dituen proiektu hau aurrera ateratzeko. Txapelketa ezigarriak edo lekek antolatzen dituen topaketan inguruen, esan egin alde batetik guraso ikuspuntutik, nik ikustotela nire semia, ezin asko gutxiago joaten bada bertara, kirolaren lehiakortasun horretatik aparte, beste zenbait alore potentziatzen direla,
eta asko hobeto lantzen dira. Eta kiroleko profesional edo kiroleko irakaslea zen partetik, be uste dut eraortako topaketak asko positiboak diela mientzat, estres asko gutxio sufriten dagoen, ikasi berdina egiten dagoen, baina lasaitasun handixauaz.